Kaixo Gurutziaga ikastolako umeak, egun batzuk barru zuen ikastolara joango naiz zuei bisitatxo bat egitera. Argitzok esan doste euskeraz fin zabiziela, gure altxorra zaintzen eta bizi-bizi erabiltzen. Gora altxor biziak! Egunokatz hotza handia egiten dabil, eta eskerrak Mari Domingi eta Bixok baba gorri platerkada ederrak jaten doguzela berotan sartzeko. Napoko ikaue be horren beste euriagaz, katarruaz eta sukarragaz dago. PCR-a egin diote eta negatibo eman du, eskerrak. Laster opariz bete eta Gurutziaga ikastolara joen bigarata. Zer uste zenduen ba, koronavirusa dala eta ez ginela zuen gana joango? Tranquil egon, laster batean elkar ikusiko duguta. Asteazkenera arte lagunak, aio!